Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi eta ongi etorri urriaren 29ko saiora. Urriko azkenengo astea hasi dugu. Urtea aurrera doalaren islada garbia izan ere eguraldian daukagu. Elurteak agertzen hasi dira eta azkenean badirudi hobetu egingo duela, aste azkenean, hobetzearena nahiko erlatiboa den arren segunetan norekin hitz egiten duzun. Baina ikusiko dugu nola doan astea. Momentuz gaur bi elkarrizketa izango ditugu bi kolaboratzaileekin. Hasteko Patxi Urrutia izango dugu, hortaz berriak izango ditugu mintzagai, albisteak. 15 egunero etortzen da Patxi gaurkotasuna komentatzeko, eta hortik zeharo aldatuko dugu gaia, baina ere gaurkotasuna, estreinaldiak, zinema estreinaldiak birpasatuko ditugu. Arantzaibarra etorriko da, ere 15 egunero gutxi gora bera etortzen da, eta 26ko ostiraleko estreinaldiak aurkeztuko dizkigu. Pasaren astean izan genuen, baina aukerarik ez baldin izan zenuten saioa ikusteko, gaur ere aukera izango duzue. Horrela, zinemara joatean pentsatzen baldin zaudete, hor ikusiko duzue zenolako eskaintza dagoen. Kultura uztartu behar da eta. Gainera, ez dira izango gure gai bakarrak, saioari amaiera emateko asteburu honetan Iruñeak hartu duen mobilizazioa eskainiko dizuegulako. Urriaren 27an larunbatarekin Kontseiluak antolatu egin zuen mobilizazio bat erkidego osoan, Nafarroa osoan euskara ofiziala izatea eskatuz. Eta esan bezala, programaren amaieran eskainiko dizuegu, baina lehendabizi hasi beharko dugu, beraz, goazen gaurko efemerideekin. 20. mendeko 60ko hamarkadara joango gara lehendabizi. 1964an Tanganika eta Zanzibar herrialdeak batu egin ziren errepublika berri bat sortuz, Tanzania. Eta 60ko hamarkadatik 80ekora salto egingo dugu. Gainera, Arimen gauarekin edo Halloween deritzonarekin zerikusia duen efemeridea daukagu. 1983an Tim Burton zinemagilearen The Nightmare Before Christmas, Pesadilla antes de Navidad edo deritzona filma estreinatu zen eta. Zer moduz, hauek dira urriaren 29ko titularrak. Monolito batekin Nafarroak Torreroko hilerrian 1936an Zaragozan fusilatutako biktimak gogoratu egin ditu. Aitorpen ekitaldian, Oio kontseilariak eraildako pertsonen senitartekoek emandako bizitzaren lekzioa edo irakaspena nabarmendu egin du. Ekoparke bat sortuko dute Arga ibaiaren ertzean. Gauzak honela, Arantzadiko meandroan 150.000 metro karratuetan bioaniztasun espazioa, ingurumen heziketa, ekonomia zirkularra eta ikerketarako gunea uztartuko dira. Iruñategi proiektuak Iruñeak dituen 1958 baliabide asoziatiboak, instituzionalak, gizarte ekonomiakoak eta herritarrenak 14 maparen bidez islatzen ditu. Planoak, mapak Iruñeko elkarteen ataritik deskarga daitezke. Osasunak 2 milioi euroko inbertsioa egin du Arangurengo osasun zentro berria abian jartzeko. Zentroak 10.500 pertsona artatzen ditu. Barkos lehendakaria eraikinean izan da gaur goizean, Dominguez kontseilariarekin eta udalerriko Manuel Romero alkatearekin batera.
Bestalde, Barkosek eskolae programaren manipulazioa salatu egin du. Lehendakariak programa ez zaiola inori inposatuko adierazi du. Nafarroak eta Euskadik Basko-Navarro bide berdearen gida berria aurkeztu dute. Bide natural hau 123,5 kilometrokoa da, eta Nafarroako Lizarra hiria, Euskadiko Gasteiz hiriburuarekin eta Gipuzkoako Bergara eta Oñati herriekin lotzen du. Gaurko egunkarietako azalak birpasatuko ditugu orain eta lehendabizi Diario de Navarrara joko dugu. Lerroburu hau, edo lerroburu nagusi hau, paratu dute. Hipoteken sinaduren erritmoa Nafarroan bizkortu eginda. Azaleko argazkian Juan Villar jokalaria pozik ikusi daiteke gol bat sartu ondoren. Azpian titular hau irakurri daiteke. Osasunak irribarre egiten du kanpoan. Ea zer daukagun Diario de Notiziasen. Titular hau nabarmentzen da. Nafarroako adin txikikoek egindako delituen kopurua jaitsi eginda 985 salaketekin. Azaleko argazkiak atzo Iruñean bularreko minbiziaren kontra gauzatutako lasterketa erakusten du, elkartasuna arrosan izenburupean. Gara egunkariaren txanda. Lerroburu nagusian Donostiak dagoeneko bozkatu egiten du gure esku dagoren aurrepausuan. Azaleko irudian Deportibo Alaveseko hainbat jokalari azkenengo garaipena ospatzen ageri dira. Izenburu honek laguntzen du irudia. Alaves honek ez du mugarik. Amaitzeko hedabide euskaldun bat, Euskal Herria Irratiko webgunea. Goian ezkerrean Barkos agertzen da eskolae programaren manipulazioa salatu du Barkosek izenburupean. Ondoan eskuinean Another Day of Life beste egun bat bizirik filma karteldegira iritsi da. Eta hor podcast bat zintzilikatu dute. Beherago ezkerrera bueltatu Iruñategi 2. Iruñeko baliabide eragile eta talde sozialen mapa. Eta amaitzeko alboan eta pixkatxo bat beherago, ekoparkea sortuko dute Arga ibai ertzean. Ea zen olako agenda dugun aste eta hilabete gelditzen den hilabete honetan zehar. Azaroaren 3 arte Sarasate pasalekuan Iruñean Picasso El viaje del Guernica erakusketa ikusgai egongo da. Gaur eta bihar bestalde Iturramako Zibiboxean beste erakusketa bat eskainiko da. Ellas, las mujeres en la historia de Pamplona. Gaur eta bihar ere beste erakusketa bat Sanduzelaiko Zibiboxean, gure ondare industrialaren irudien aukeraketa deritzona. Asteazkenean arratsaldeko 6-etatik gaueko 10 arte Burlatako kulturetxean beldurraren pasabidea, kanpaia izenburua duen ekitaldia, Halloweeneko ekitaldia. Sarrerak 3 euro balio du. Bukatzeko, ostiralean gaueko 9etan Central Cafe antzokian Los Secretos musika taldeak kontzertu bat eskainiko du bere 40. urteurrena dela eta. Una vida a tu lado izenburuarekin, sarrerak 28 euro balio du. Goizean zeru estalita eta elurkota 700-800 metrora dagoela ipar haizeako gor joko du orduan arratsaldetik aurrera haizeak ahultzera egingo du eta mendebaldera aldatuz joango da. Elurkota igoko da eta atertzera egingo du. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Asteartean zerua lainotxo egongo da, zaparrada batzu botako ditu ziurrenik. Hego-haizea bizi ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, maksimoak nahiko igoko dira.
Egunaren hasieran izotza egin lezake. Iruñerriko albisteekin jarraituko dugu saioa. Asteko Arangureneko berriak ikusiko ditugu. Azaroaren 11an Arangurenek txoriendako aterpeen eguna ospatuko du. Goizeko 11etan hasiko da egitaragua edo programa eta eguerdiko ordu bat terdiak arte luzatuko da. Ekintzen edo jardueren artean, animalientzat jarritako kutxen ikerketaren emaitzen aurkezpena egingo da proiekzio baten bitartez eta 11etako bat ere izango da, beste jarduera gehiagoren artean. Ilundain baserri eskolan burutuko da dena. Parte hartzeko izena eman behar da azaroaren 8 baino lehen 948-012-012 telefono zenbakira deituz. Honekin batera, azaroaren 25 emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna alegia dela eta Ibarreko gizarte zerbitzuak gai hori ardatz hartzen duen kontakizun laburren lehiaketa edo txapelketa bat antolatu egin du. Baldintza eta oinarri guztiak udalaren webgunean aurkitu daitekeen dokumentu batetan bildu egin dira. Eta horraino Aranguren, Barainain herriarekin egingo dugu aurrera eta Barainainen hau daukagu. Abenduaren 1etik aintzin edo 1etik aurrera, aldi baterako aparkatze murriztuko eremuaren txartelak eskuratzeko aukera izango da. Esan bezala, abenduaren 1etik aurrera. Dokumentuak 2019 urte osoan berritu edota sortuak diren momentu horretatik hasita indarrean egongo dira. Hala ere, dena den 2018koei dagokienez, 2019ko urtarrilaren 31 arte balio egingo dute. Jarraibide eta irizpide guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Bestalde, Barainain herriari dagozkion zinpeko gaien zerrenda osatu eginda eta jendaurrean jarri da ikusgai nahi duen edonork kontsultatu ahal izateko. Urriaren azken 15 egunetan izaten ari da hau, baina beharrezkoa da aldez aurretik identifikatzea. Horretarako, udalaren herritarren arretarako bulegora jo dezakezue astelehenetik ostiralera goizeko 8:30 eguerdiko ordu 2etara bitarte. Barainainekin amaitzeko, udaletxean ordezkaritza duten talde politiko guztiek, udal guztiak beraz, adierazpen instituzional baten bitartez, Iruñea hirian gertatu den azkenengo ustezko erailketa matxista salatu egin dute. Jarrera hauen kontra agertuz eta gizarteaz komunidadea horrelako joerak ez onartzea eskatuz. Iruñerriko albisteekin bukatzeko goazen Iruñera. Gaur, astelena arratsaldean Iturramako Zibiboxean Patricia Cardosoren Las mujeres de verdad tienen curvas deritzon filma proiektatu egingo da. Pelikula hau zinemako emakumezko heroiak izenburua duen zikloaren barne sartu egin da. Hitzordua esan bezala gaur arratsaldean izango da, arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean sarrera librearekin, naiz eta aldez aurretik gonbidapena eskuratzea beharrezkoa izan. Tokiak mugatuak dira eta horrexegatik horrela antolatu egin da. Doakoa da eta horretarako arratsaldeko 6:30 aurrera gerturatu gara Zibiboxera eta dohainik hartu ahalko dituzue. Beste ziklo batez hitz egingo dugu orain, kasu honetan gatazkak gestionatzeko edo kudeatzeko teknikak eskaintzen dituenari buruz. Bere barne gaur arratsaldeko 7:30 ordu berean hitzaldi bat eskainiko da, kasu honetan Juslarrotxa Zibiboxean. Komunikazioa eraginkorra izatea lortzeko gaitasunen inguruan arituko da hitzaldia sarrera librearekin. Hori bai, aurrekoan bezalaxe aldez aurretik gonbidapena eskuratu beharko da, dohainik eta aurrekoan gertatzen den bezalaxe Juslarrotxa Zibiboxera gerturatu beharko zarete arratsaldeko 6:30 aurrera eta han bertan esan bezala dohainik jaso. Iruñearekin eta Iruñerriko albisteekin amaitzeko,
Arategi eta arraindegi bezeroei arreta eskintzeko ikastaro batez disfrutatu egin duten 11 gizonezko eta emakumezkoek diplomak jaso zituzten pasaden astean udaletxean. Udalak antolatutako kurtsoa izan zen eroskirekin elkarlanean.